Kaixo, gaur Ola Juleni elkarrizketa bat egingo diogu. 23 urteko gazte bat da antiguokoa, YouTubeko kanal bat dakala eta gutarraken kolaborazioa egiten du. Kaixo. Bueno, zu duela 4 urte hasi zinen YouTubeko kanalean. Zer bultzatu zintuen kanala hau sortzera? Duela 4 urteko txaian, egon ikasten kazetaritza graduko bigarren kurtsa, eta ikusten nun beste esparruak probatu nituela, argazkigintza, o gaztetan ibili izan nintzen musika pixka jotzen ebai, klasean artikuluak idazten genitun, eta irratian ebai genikan tailer bat, baina bideo gintzan gutxi biltzen ginen. Orduan erakin nun, nik nire etxean probatzeko modu bat zala YouTubeen kanale irikitzea, eta ikasiko nola editatzen, nola argiztatu fondo bat, hori sare sozialetan mugitzen, gidoia prestatzen, eta horregatik hasi nintzen dituen. Eta baliagarria nintzaizu? Bintzatu unibertsitatean baino gehiago ikasi nun, hasi que bain jai gidoiak egiten edo argiztapena, kameraren funtzionamendua guzti hori ikasi eta hori ikasi nire kontu, beraz horrekin oso pozik nago. Eta oso baliogarri izan zen. Eta esan ezakezu duela 4 urtetik YouTubek bizitza aldatu dizula, edo famak? YouTubek bizitza aldatu dit lehen nintzalako ikaslea, eta hain nagolako lanean eta lan egiten dut YouTubeko asunto guzti honekin. Orduan beraz, alde hortatik duela 4 urteznekin oain lanean egon nintzala YouTubeen, lehen uste nuen egon nintzala lanean egunkari irrati edo telebistaren batean, eta beraz, aldatu dit bizitza. Eta ze gauza on edo txar ikusten dizkiozu YouTubeen ibiltzeari? YouTubek daukan gauza ona da, zuk zuzenean egiten duzuna, joala zuzenean audientziara. Ez dagoela intermediariorik, ez dago zentsurarik, ez dago inor erdian esatizuna, ez duelen, ez nezu gauza baten inguruan hintzegin, edo ezin nezu egin edo zer gauza. Ni naiz nire kanalaren jabea, eta YouTuberen politikak respetatzen dituten bitartean egin dezaket edo zer gauza, eta hori zuzenean egotzen da YouTubera, eta gero audientziak ere bakitzen du ikusi edo ez ikusi. Orduan, horren parte oso ona da, ekarri duela komunikazioaren demokratizazio handia, edozein pertsonak egin dezakelako kanal bat, edozein pertsonak egin dezakelako bideo bat edozein gauzaren inguruan eta igotzen duelako. Eta beraz hori iruditzen zait oso ona eta lagundu ditelako askatzen, komunikazioa hobetzen, hain gauza batzuk jendearen aurrean jartzeak ez ditut txamaten eta leheno bai, eta abentura pila bizi izan ditut YouTuberi esker. Eta gauza negatiboak, edozein lan bezala egon behar zela hor jornada kompleta, eta orduan kentzen ditela orduak beste gauzak egitetik, baina berez hori da lan batek daukana. Lan batek eta sartu behar dituzu X ordu, orduan nik hor sartzik dut X ordu. Eta eukidezakien gauza txarra, baina ere bai da ona, danek egiten dutela lan etxetikan, orduan nik erakitzen dut zenbat ordu sartu eta segunetan lan egin eta zegin. Orduan gauza ona da, aste batean erokizeketela 3 egunetan ez lan egitea oporretara nolako, baina gero datorren astean inbarret lan bat eta igande sartuta. Aste buru osoa. Eta hasiera batean ez dizu pixkat palo ematen kamera baten aurrean jartzen? Bai, kristona. Oain nire hasierako bideo guztiek daude pribatuan eta ez ditu inork ikusi, bakarrik nik aldetut ikusi, eta bideo dituzte 700-800 bisita eta nire beste bideoa dituzte 15,000 gora. Orduan, hasieran bai ez nekilako zertan ari nintzen. Berez, duela 4 urte YouTubeen hasi nintzenean nintzen hasi YouTuberra izan nahi nolako edo nahi nolako zerbait kontatu baizik eta ez nekan ezer kontatzeko, ez nekin zenik kontatu zer, eta egiten nuna simplemente da prestatu gidoia antzeko bat, eta gidoia zian oso kutreak, terrible, bintzat zerbait kontatzeko eta ikasteko nola editatzen zen. Berez hori guztio egiten nun editatzeko eta ikusteko nire gain nintzala gauzak ikasteko nire kontu. Orduan nire hasierako bideoak dira, ezin ez dute imaginatu ze txarrak dira, baina dana, gutxinaka ikasten jonez, eta pixkanaka 4 urte eta gero, bintzat pixkat ikasi. Eta ze pauso jarri dituzu bideo bat sorterako orduan? Saiatzen naiz astean igotzen bideo bat, eta esan daiteke bideo bakoitzak daukala astebeteko lan. Ez bideoan naholako aste osoa, baina bai lehenengoa. Egin behar zaizu bideia okurritu. Jakin behar ez du gutxi gora bera, zuk zer nahi duen kontatu, baina ere audientziak zer nahi du gutxi gora bera kontsumitu edo zer nahi duen audientziak zu kontatzea. Gero, hori gutxi gora bera bihurtu behar ezu, 5-6 minutuko bideo batean. Pentsatu behar ezu gutxi gora bera nola egin, zer sartu estetikoki ere polita izateko, kontatzen dutzuna izateko relevantea, horren kendu behar ezu, badakazun,
daukazun mierda guztiak kendu barezu, usteko bakarrik, gidoia garbia eta fresko eta jotea hori zuzena, bestela bideoak ilun ditzake 34 minutu. Eta gero ja erabaki segunetan datorkizun ondo grabatzeko, ni saiatzen ez beti grabatzen, pozik nagonean eta energiak askoekin dagoenean, bestela nago dituten dalako nagoela oso isila, oso edo lako zerbait, orduan hartzen dut kafea, animatzen ez musikarekin grabatzeko, eta gero grabatzen taratzen dut ordu bete, eta gero egin behar da editatu, dena ondo prestatu, gero gehiago, Eta zer bideo mota gustatzen zaizu igotzea? Plan blog edo... Ba ez dakit, igual bidaian juntzeara eta horri buruz, edo zure iritzea gai... Oin debatean dagoen gai bati buruz, edo... Saiatzen naiz nik kontatzen detena, ez beti, baina noizbehinka kontatzen dutena saiatzen naiz izatea norbaitentzako relevante eta norbaitek hori erabilizatea bere bizitza pertsonalean. Orduan, azken aldiontan kontatzen dituten gauzak dira parte nire bidaiak, egun oso batean zer jandeten, kontatzen dut nire esperientzia karrera eta masterra nola izan zen, grabatzen dut beste lagunekin jokuak jendea pixkat ondo pasatzeko, ez da beste kontenido profunduri, baizik eta jendeak ondo pasatzeko, eta horrelako gauzak. Esan duzu, jatearen kontua edo, zure bideoak ikusita, jakin nahi izan dugu vegetarianoa zehala duela gutxitik edo, eta horrek nahiko jarraitzaileak edo apoioa eduki zenuen. Eta horri buruz ze esan ezakezu, nola eman zenuen aldaketa hori edo zergaitik? Denbora oso gutxi dramatizaten vegetarianoa, aragia eta araina jan gabe, arrautzak eta esnekia jate ditut, eta izan zen aurreko abuztuan, hilabete batzuk, neon lanean Bartzelonan praktiketan. Eta egitazun beroa, etorri nintzen Donostiatik bueltan aste nagusi izan zalako, eta ez dakit, sentitzen nintzen beti nekatuta, eta nintzen sentitzen guztiz energia askorekin gauzak egiteko eta praktiketara joteko. Orduan erabaki nuen aste oso batez egitea pixkat limpieza, jate bakarrik fruta eta berdura asko eta ura asko eta berrorekin sentitzen nintzen hobeto. Eta hain ondo sentitzen nintzen, enbeste gustatu zitzaidan, erabaki nuela aste hori bihurtzea 10 egun. Eta gero 10 egun horiek bihurtu nituen 15 egun, eta gero oin arte. Edo zein gomendatuko zenioke ez? Bakoitzak itea nahi duna, hori da nire filosofia ondina. Bakoitzak itea nahi duna, bakoitzak inori zaio esan zer egin behar duen, baina nik sentitu deten aldaketa izan da kristona, eta baina nintzake itzuliko bestera ez zit bera mereztiak. Hain etorkizunean bere bultatzen naiz, haragia eta araina jate eta ez zer gertatzen, baina oain mintzat sentitzen naiz, hain ondo daukaten dietarekin eta daukaten bizi moduarekin, nintzakela bultatuko. Eta ez duzu inbidia sentitzen igual ondoko hamburguesa jaten ari danean edo, ez? Ez, gogoratzen naizelako lehen haragia jaten nunean hamburguesa hori janda gero nola sentitzen nintzen, eta eski ez dit pena, merezi. Oain jaten dutenarekin sentitzen naiz askoz beto, jandezak eta askoz gehiago, eta oso gustora sentitzen naiz. Eta, YouTube ez aparte beste, hobi batzuk edo dituzu? Gustatzen zait asko argazkingintza, bidaiatzea, musika entzutea gustatzen zait pila bat, zinema gustatzen zait pila bat, batzutan bakarrik joaten naiz zinera, eta bai. Eta ze musika mota gustatzen zaizu? Netatik entzuten dut, gehien entzuten dena da, Spotify komendatzen ditena, jartzen dut rekomendaziones semanales eta Spotify komendatzen dena, baina horiz, oain azken aldian nago entzuten asko berriro The Black Eyed Peas, entzuten dut asko Petit Meller ditzen den eska baten Baby Love kanta dela aurreko udakoa, eta horreko gauzak. YouTubeko gaira bueltatuz, zuk bideo guztiak edo gehienak gazteleraz igotzen dituzu. Eta, supongo izango dela jende gehiori edo iristarazteko. Inoiz pentsatu duzu bideoren bat euskaraz igotzen edo... Pentsatu dut eta gaina jendea galetzen dit guta-gutarakin parte hartuta gero eta zergatik ez ditudan bideoak euskaraz igotzen. Esan duela 4 urte erabaki nuen, ez nekin hasiera batean pentsatu nuen kanala euskaraz irekitzen. Eta sartu zitzaren kriston duda euskararekin ze hizkuntza erabiliko nuen. Euskara batua, donostikoa, gipuzkera, ez nekin nola egin. Eta orduan zanun bidea erdera zinguet, daukatela erdera bakarra eta jazta. Eta orduan gutxinaka junda horrela eta hain... Eta
inoiz ez dizute eskatu egitea bideo bat euskarazko hitz batzuk zer esplikatzen o erakusten? Bai, nuzbait eskatu diat, eta gutxe zait izan daitekeela hori interesgarria, baina hendik ez jarri pintxatzen nolako izan daitekin bideo hori. Baina bai, nik uste noiz egingo dela. Eta zuretzako gutarraken agertzea zer da lan bat, edo igual etorkizunean jarraituko duzu proiektu horrekin, edo urte puntual bat da? Nik uste dela kolaborazio puntual bat, proposatu zietenean nintzian Kriston Ilusioa, gaina damakigu 2 aste horrek proiektuarekin eta pasatzen dut pipa, da pasada bat dagoen ekipo guztia ze ekipo ona den, konkursanteak bai oso nahi dira, eta proiektuan barruan sartuta zaudela disfrutatzen dut pila bat. Noengo zau da 6-10 asterako, eta 6-10 astetan egon naiz gutarrakin, eta gero ez dakitzi izan bat. Nik daukat nire beste lana dela YouTube eta gauzak gestionatzea, eta da beste kolaborazio puntual bat. Ere da lana orduak sartzitutelako, baina... Eta etorkizunean zure lana zein gustatuko litzaizuke izatea? Hori galdetzen zidaten itunean 18 urte, eta ez nekin erantzuten, eta azkenean bukatut lan egiten YouTubeko gauzantan, eta duela 5-6 urte ez nekin existitzen zela YouTuber lan, orduan ez dakitzetan bukatuketen. Eta orain, asko hitz egiten da YouTubeen diru asko irabazten duela jendeak, eta rumore asko daude horri buruz. Eta zifrak, bai. Egia da, soldata bat eukitzeko edo dirua eukitzeko nahikoa ematen duela YouTubek? Segun zezemak dituzun bai, gauza da azken finean edozein pertsona YouTubeko kanala irikita zuzten lehenengo bideoarekin dirua irabazi dezake. Ez dituzu mugitu behar zifra handiak edo egin behar ez dakiz, eta zuztenan ematen dituzu botoi bati, eta ja lehenengo bideoarekin jartzen dugu YouTubeko publizitate txikia, eta segun zema reproduzio dituzu, irazten duzu dirua. Baldin badituzu reproduzio gutxi izango da euro bat, eta baldin badituzu milioika reprodukzio izango da 1000 euro. Horri dijoa horren arabera. Orduan, depende zenbat jarritzei dituzun, depende zenbat bisita dituzun bideo bakoitzeko, eta depende horretaz aparte markak nahi baldin badute zurekin kolaboratu, esateko guazen kolaborazio bat egitea, gauza honetaz hitz egiten. Guzti horren arabera kalkulatu daiteke zenbat idazten du pertsona bakoitzak. Baina da edozein lan bezala, azken finean ordu asko sartzen badituzu eta saiatzen bazea benetan proiektu hon bat aurrera eramaten, edozein beste lekuetan bezala aldu duan soldata. Zuk orain adibidez Kiabirekin egingo duzu kolaborazioa. Hori Snapchaten ikusi zen, ondo? Bai, eta nola kontaktatzen duten? Beraiek zurekin edo zu... Bai, izaten da normalean agentziak gurekin. Berez, zoen egonez, datorren 6 hilabetetan erakusten eri Instagramen Kiabiko arropa diez. Galtzau da Kiabikoa eta zapatia hauek dira Kiabikoak. Eta nahi dutena lortu da, Kiabi jartzen da kontaktuan publizitate agentzia batekin, eta gero bien artean erakitzen dute ze proiektu nahi duten aurrera atera jendeak ezagutzeko gehiago Kiabik eta Kiabik dituen arropak. Eta orduan kasu honetan jartzen dian erekin kontaktuan esaten nahizu. Nahi dugu Kiabiko arropa pixkat ikustea Instagram eta YouTube bidez. Orduan, ondo iruditzen zaizu, astean erakusten baduzu Kiabiko arroparekin argazki bat eta noizbehinka erakusten baduzu Snapchatetik, orduan etortzen dian ere gana, egoten hitz egiten, baloratzen dugu ze bat argazki egin daitezkeen astero edo hilabetero, baloratzen dugu ze tonotan altzaion esplikatu jendeari erabiltzen nagoen arropa dela Kiabikoa eta erabilia daitekeela perfecto, jendeak agian ez duelako ezagutzen asko marka hori, eta horren inguruan ateatzen da kolaborazioa. Zuk aldezu zure iritzia eman, nahiz eta igual adibidez ez zaizun gustatu kaltza hori, eta aldezu esan ez zaizula gustatu eta ez zaizula gomendatzen, ez? Totalmente. Markak ez dizu bultzatzen bere publizitate on batetan. Ez, para nada. Marka guztia jartzen dian, publizitate agentziak zurekin jartzen dienean kontaktuan, esatute, Julen, daukagu kanpaina bat, H7. Imaginatu nik etxean gauztak garbitzeko erabiltzen dutela, mistol, eta H7 nama gusta nada. Orduan nerekin kontaktuan jartzen dian, esateko, Julen, daukagu kanpaina bat zuretzako, eta nik esaten, vale, perfecto, kontatu uzte marka, H7. Orduan agin ja, nik etxean erabiltzen dut mistol erabiltzen maet, H7 utzi probatzen, eta probatzen bat eta gustatzen bazait, esaten dut, vale, guazten kanpaina egitea dosier bat eta pentsatzen dugu nola landu kanpaina hori. Nik erabiltzen maet H7 eta ez alde maztea gustatzen, esaten
nahi egotez egin kanpaina, galitzen ez mistolekin. Orduan kasu honetan, Kiabirekin gertatu zen berdina, nioen danan bakarrik behin, Barakaldoko Kiabin, eta gauzak ikusi nituen, baina ez duen ez zer erosi. Ez izitza edalako gustatu, ez izitza edalako kurritu. Orduan nahi netorrizian nire gana, esan zieten, Julen, netorri gure gana, sin kompromiso, goten geha Kiabiden dara, ikusten duzu zer mota dagoen, eta gustatzen mazteizu, hitz egiten dugu kolaborazio egitaz, eta bestela ez. Orduan jo nintzen, ikusi nun nire izateko modu barekin, ropa honek enkajatu dezakela, ezakita aurrekoan egin nituen beste kanpainik bezala, Coca-Cola, edo beste gozekin bezala, ikusten nun nire pertsonalitateak ekin enkajatzen dutela, eta esan, da nik eramango nukeen produktu bat, orduan, nahi dut honekin kolaboratu. Zoli mazai gustatzen marka, nahi egoet ez kolaboratzea bestela nik daukaten audientziari gezurra esate bezala da. Eta azken finean, ni nagon lekuan edo nik daukat lana, audientzia bat daukatelako. Osa, audientziari gezurra esaten badiot, guztia desmoronatu egiten da ez du pena merezi. Eta Donosti bezalako hiri txiki bateko youtuberra izan da, ikustezu diferentzia adibidez Madrid bezalako hiri batean bizian norbaitekin edo igual aukera gutxiago dituzu edo... Aukera gutxiago ez dakit, azken finean lan egiten dugulako interneten eta internet iristen da leku guztietara. Nik daukat audientzia Espainian, baina ere daukat audientzia Argentina, Chile, Mexiko eta Kolombian. Hor ikusten da YouTubeko estadistikekin orduan lana berez egin daiteke dozen lekuetan. Bai egia dena da, eventotara eta lago gonbidatzen zaituztenean edo aukasunean bilera edo markak nahi dizutenen zure proposatu guzti hori dagoen Madriden. Orduan bai jabetean bi aldiz dela joten ez Madridea, baina ez dela Donostitik lan egiten oso ondo da. Eta ez zaizu raro egiten, igual zure lagunekin edo kaletik jun eta jendea gelditzea argazkiak eta autografoak eta laskatzea. Bai, kuriosa da, batez ere lagunekin nagoenean, lagunak pixkat eta harritu egiten dira olako zerbait ikusten dutenean. Haino, ez da izan zerbait nire YouTubeko kanalak egin duela boom eta baten eukidurtela jarraitzaile asko, baizik eta noa, damak izkit lagurte. Eta lagurtetan jonda gutxinaka jarraitzaileak igotzen. Orduan duela 2 urte eskatu ziaten lehenengo argazkia eta ni flipatzen eta zaketan dik hilabete batzutara beste argazkia. Orduan jonda gutxinaka eta jo naiz pixkat ulertzen ze nola funtzionatzen duen horrek eta jendeak nahi dituela argazkiak atera edo audientzia hori dela benetakoa eta ezagutzen hotela. Baina oraindik egite zaitarara jendeak nahi izatenekin ateratzea argazkiak. Eta gutarraketik, raian ateratu dutzeanetik, argazki, eskatzen dizuten argazki kopurua igo egin da, berdin jarriko? Da antzekoan ikusten publiko desiente izan daitekela antzekoa eta lehen hori YouTubeen ezagutzen ez dindutenak eta gutarak ikusten dutenak damak izkit programan bakarik 2 aste. Orduan oraindikan ez dute ondo ezagutzen nola Julen, edo ez dute euki aukera kaletikan ikusteko eta bien ez da interesatzen direktamente. Orduan ez dakit. Ikuste dugu tatuaje batzu dazkazula. Bai. Zeozer esan nahi dute edo mas? Bi tatuaje ditut lehenengoa trianguloa, ekin nula Londresen duela 2 urte YouTubeko beste bi lagunekin, batek dauka hemen lepoatzen eta besteak hemen. Eta hemen atzekoa dira mendi batzuk montartu ikusita Artiesetik, Katalunian. Eta famak orduan, zure familia edo lagunei edo erabindie, adibidez igual pereza gehiago ematen die zurekin ateratzea, ze esate dute oain argazki pilo bat? Ez, jendeak aldatzen denean hori famaren inguruan edo norbetik ateratzen duenean tema edo hitza hori fama, nien ez famatua. Famatua dira, eozten pertsonak ezagutzen dituen personajak, ez dakit. Belen Esteban, edo Rajoy, munduko, edozein pertsonak, nire amonak, nire izebak, nire lagunak, gaztetxoak, telebista ikusten ez dutenak, edozein pertsonak badakitzen den Rajoy eta badakitzen den Belen Esteban. Edozein pertsonak ezakiten nor nahi zen. Eta ez da, famatua baino gehiago ezagutzen nautelako sektore konkretu batzuk, Instagram, sare sozialetan edo YouTubeen ibiltzen den gaztetxoak, 13, 14, 23, 24 urte bitarterako gazteiek. Bestela ez dakit joten zeate zuen gurasoengan eta ez naute ezagutzen. Joten zeate ez dakit nire amonaren lagunengana eta ez naute ezagutzen. Nire lagunak ez dakit zeintzu dian YouTubeko lagunak, orduan ez gira famatua baizik eta segun ze taldetxotan bagien ezagunak bai. Eta noiz baita aukiduzu igual isekarik edo komentario txarrik
igual norbait ez zaiolako zure bideoren bat gustatu eta aste zaizu, insultatzen edo... Osa, nik suerte daukat nire lagunek lagun batzuei insultatzen ditelako edo pertsona batzuei kritikatzen ditelako asko, baina nintzat suerte daukat, konsideratzen dutelako, kritikatzen duten jende dilako oso gutxi, eta zerbait kritikatzen dutenean nilako, pixkat descebrados egiten dutelako, ordenagailuan una bontona, eta kontatzen dute, estupide, bakarrik esatik dituzte palabrotak eta ez dauka zentzurik, orduan, jende hori, ez dute pena merezi, ez dakit ez esaten nahi dian, eta ez dute esaten, gaur erakutsi diguzten bidea, ez zait gustatu honengatik eta honengatik. Hori bai hartzen konduan horretik esaten badit hori, eta agian hobetu behar dut, eta agian urrengorako saiatu behar naiz moldatzen horrea. Baina azkenean kritikatzen duten pertsona dia bi, super gutxi, eta ez duten merezi. Eta gairen bati buruz ez zenuke bideori grabatuko edo ez zaizu gustatzen hitz egitea? Bai, aurrekoan egin zidaten elkarrizketa elkorrean, eta galdetu zian zergatik ez duen hitz egiten politikan inguruan, nik eukita politikan inguruko masterra. Eta da, nik ez dakat ingo beldurik edo ez daukat ingo arazorik hitz egiteko politikan inguruan, edo momentutan debatitu dezakegu, baina hori kasi dut eta asko gustatzen zait debatitzaren inguruan, eta iritzi asko ditut, baina YouTubeen irutzen zait ez dela momentua. Nik YouTubeen zerbait esaten badet, inoak ez dit erantzun. Erantzuteko gauza bakarra da, komentario hitzekin, eta azkenean hitzekin dago txapa bezala, daude malentendido asko. Orduan politika irutzen zait dela gauza pixkat serioagoa, pertsonan ez da bidatzen badago, da perfecto, baina agian YouTubeen gelditzen da bakarrik nik esan dutena dijoa de un lado a otro, eta gero bueltan ez daukat erantzunen. Orduan jende askok zerbait malinterpretatu dezake, eta gauza batzukin ez naiz geldituko oso gustora, edo jendeak niko ditzerbait esan, eta ez dut ondo ulertuko, orduan behin komentarioekin ez dut ulertuko edo kabreatuko naiz, edo orduan nahiago horretaz ez ditzegin. Eta, ikusten dugu asko bideatzen ez dula, zaude oso maiz Madriden, Londresen egon zea ere bai oporretan duela gutxi. Zuk, Donostian ikusten duzu hemendikan urte batzutara edo beste hiri handiago batera joango zea? Oain Donostian bizien naiz, gurasorekin bizien naizelako. Bukatu nuen praktika masterrana kurrian, azaroan ja hasi nintzen lan egiten honetan ja profesionalki, eta oain arte bizien naiz gurasoen etxean, azaroa bindu hortari 8 martxoa apirila. Damakizkit bakarrik 6 hilabete honetan lanean, orduan abratu deten dirua ez da asko da, indikan pixkatxo bat, eta agian ez dut gastatu nahi aurratu duten gutxi hori pixua da alokatzen. Orduan nik bai uste lanagatik eta olako gauzengatik, noiz behin joango naizela Madridea bizitzea, bintzat temporada bat, ez dakit gustatuko litzadaken horrela bizitza guztirako, baina hori bintzat gurasokin oso ondo nago, ez dut alkilerra horrendu behar, daukat kriston suertea behik erusten dutelako egunero bazkaria eta faria, orduan gurasokin bizitza egingoz da netzako goza ja bizi izan ditut posturte etxetik kanpo, orduan temporada bat pasatzea gurasokin ondo da. Eta, bakarrik bizitzearena, ondo moldatzen ziren edo, zehazte botatzen zenun faltan edo... Hasieran, bai, lehenagotik niri betidanik gustatu izan zait sukaldatzea, orduan sukaldatzea ondo emate zait, eta betidanik sukaldatu izan eta ondo, orduan gauza horretan ez dituki arazorik, baino konturatu nintzen, etxe bat mantentzeak ditula gauza pila, garbitu garazu asko, lavadora plantxatu, erosketak egin, sukaldatu, berriro garbitu, berriro plantxa, berriro lavadora, daude gauza asko, ez zehala konturatzen bakarrik bizitzen zen arte, zeren beti, ni etxen bizien izenean, dago, aita dago ni batzutan etortzen da, orduan danen artean iten dia gauzak, eta ematen dio beto, baina bakarrik bizitzenean, absolutamente dena, inbarrezuzok, eta orduan hori ikasi behar izan bakarrik bizitzen. Baina, gero, ikasi nuen eta ondo joan zen. Jende askok esaten du etxetik jun eta bakarrik bizitzera jotan dianean gehien faltan botatzen duten gauza nabarmena dela bere gurasoek edo aitonamonek edo egiten dieten bazkaria. Plater bat konkretuki edola bota dezu faltan guraso eta
Ni botatzen nuen faltara hasi giran, eta ezin nuen egin, zeren unibertsitatea bukatzen nuen eguardian oso berandu, eta gero nekan ingleseko klase orduan etxe iristen nintzenean, eta nekan denbora asko, hori amonak egiten dituen lentejak, edo porpatarak, edo lako gauzak. Baina gero ja hasi nintzen batzutan aurreko joven egiten, edo beste batzutan hartu nien trukia eta hasi nintzen azkarreko egiten, eta orduan hori. Baina, bueno, amonak lentejak dira, hoberen nahi. Eta zein da hola gehien gustatzen zaizun tokia bisitatzeko edo? Ba, ez dakit. Eski daudein beste leku hendikan ez ditutenak ezagutu, nahi egot lehenengo, gelditzen zaiten nekan mundu guztia esploratzeko. Gutxinaka horratzen detenarekin bidaiatu ez dakit. Baina, bueno, hendikan gelditzen ezkit leku asko ezagutzeko. Baina, ikusi dituzunetik, zein da gehien inpaktatu? Bakoitzak dauka xarma konkretu bat. Eta gehien inpaktatu itena da, gian otxaien hori nintzen Punta Canan, Romar Celorekin kanpaina batean, eta nola Punta Canan, zuztauden hotel batean, 5 izarreko hotel batean, daukazu pulseri eta de todo incluido, eta dago jende aleman eta ruso pile bat daude hotelak dauka hondartza pribatu bat. Orduan jende asko joten dela oporretara eta hotel hortatik ez dira lateatzen, bizi dira ez dakit, un lujo permanente, hotelean, hondartzatik espatik, piztinatik, dagoela espektakulo bat. Eta gero, ateatzen da hoteletik, eta dena diala txabolak eta jendea... Nahitzen dela, horko bizitza dela simpleagoa, humildeagoa. Eta orduan hori ikustea eta konturatzea nola funtzionatzen dugu gauzak, entzian nahiko txokatu. Bai, da, burbuja batean biziko balia bezala eta beste guztia... Totalmente. Jende asko joten da Punta Cana aeroporretan eta egoten dan lekua da bakarrik hotela. Ez ez ezagutzen Punta Cana hori da, ez dakit jotea Mallorca bezala. Zeren daukazu hotela eta pizkina ez dezu gehi ezagutzen. Hori egin dezakezu edozein lekutan. Baina ez dakit Punta Canara jotea da, sartzea gehiago Republika Dominikana eta ezagutzeako jendea, nola bizizian. Eta ze gomendatuko zenioke YouTubeen hasi berria dan edo YouTubeko munduan hasi nahi duen norbaiti? Hori da, askotan egiten diaten galdera, jende asko sartzen da YouTubera, nahi duelako, ez dakit, jarraitzaile asko euki, edo pixkat ospetsua egin, edo dirua irabazi, edo YouTubera izan, eta hori profesio ez dela eukitzea. Eta nahi zaile jende hori azkenean oso azkar egiten diala, gauzak dihoazelako oso poliki. Nitarratu nituen 6 hilabete lortzen nire lehenengo 1000 jarraitzaileak YouTubeen. Eta hoain 1000 jarraitzaile lortzea ditut egunetan. Orduan, gauza dihoa oso poliki. Hasi berri azteanean oindikan dihoaz polikia. Orduan, gauzak pazientziakin hartzeko eta ez egitea jendeak nahi duena, baizik eta ikustea behai zer gustatzen zaien egitea eta saiatzea gauzaiek egitea. Eta nabaitzen da, audientziaren aldetik, zu audientzia zaenan, nabaitzen da perfectamente ze YouTuberak egiten duen zerbait benetan gustatzen zaielako edo agian pixkat fortzatuta dagoenean. Horren hartzeko lasai, gauzak aurrea joango diela poliki eta egitea behiek nahi dutena benetan. Eta, balin badago pertsona bat nahi duna izan, nahi du YouTubeen parte hartu, zu hasi zinen bezala, jendea entretenitzeko eta ez famatua izateko ez ez. Hori da. Baina ez dugu egiten, kamera baten aurren jartzeak atzera botatzen diolako, pertsona hori ze gomendatuko litu. Lasai egiteko, azken finean kamera baten aurrean jartzeak ez dio beldura eman behar, zeren gero bera dauka kameraren kontrola. Ez baldin bazaio gustatzen grabatu duna, aldu perfectamente borratu, eta ez zer gertatzen alerre da, edozein hobitan bezala, astezanean ez dakit eskiatzen, patinetean, patinatzen, futbolean, josten, marrazten, beti, lehenengo aldiak eta ezkizu oso desastre. Eski da hola, beti ateatzen dola, matematiketan, marrazten, edozer gauzetan. Orduan behar da denetarako praktika asko. Eta praktikarekin joten da lotxabatzen. Baina, hasierako bideoak ebai dia hola, oso nabaitzen da, kamarari beldurra dio dala. Baina, igo nuen, eta baki nuen beldur hori afrontatu behar nula, gauzak afrontatu behar dialako, eta hori, osorte izan behar da. Eta, hola, anekdota graziosorik edo gertatu zaizu YouTubeen? Naiz hain txarra anekdotekin eta gian Snapchata daukatenetik gian noiz benka iriste zaizkit argazki batzuk diela pixka kuriosoak. Adibidez Snapchatet nahiz eta zu famatua izan, edo ezaguna izan, nik aldiot bidali nire argazkia
famatu bati eta ikusi dezake, osea... Neria aldite duzten pertsonak biali Snapchat bat, bialtzen badu hola Julenera. Eta nik ikusten ditut gehienak. Erantzun ez dit ematen denbora, baina ikusi bai.